Kaizo artistak, gogotu zaudete, jolasten dugun, jolas horretara jolasteko? Bai, ez da? Hortzen duzue. Ikusi makusi. Eskolan erabiltzen dugun. Gauza bat, pez edo agian kaz azten dena. Eta itzazteko erabiltzen duguna guk egiten ditu artelanak itzasteko, edo fitxetan gauza politak itzasteko, ezta? Zein da? Pegamentua edo agian obeto kola. Oso ondo, zenbat puntu dara matzazu beste bat arte.